Gure kasuan guk ez dugu horren inguruan eskumenik, baina argi dago soldata arrakala, emakume eta gizonen arteko soldata arrakala errealitate badala eta horren aurrean zerbait egin behar dugula. Ez da berez konponduko ematen den errealitate gordin hori. Ordun, gardentasunaren inguruko aldeko legeak edo Islandian hartu den bezalako erabakia lagunduko dute egoera hau konpontzen.